Une horretan, Daniel Zabalegik, arbola adar batetik kentzen ditu begiak, amildegian esku bat askatu ohi den bezala euskarri hobe baten bila. Kapitainak txalo egiten duenean. Kapitainak txalo batzuk jo eta ale, oazen, esaten die gainerakoi. Haiek solasaketen, zigarroak bota eta erdialdean biltzen dira. Zurezko kutsaren inguruan, astiro, ikasle gogogabetuak eskolako patioan bezala, martzialtasun aztarrenik gabe. Eta banan-banan, Daniel Zabalegik soldaduzkatik ezagutzen dituen mauserrak hartzen hasten dira. Burua altzatzen duenean, txoriak ikusten ditu. Oso urruti ordea, ube txiki batzuk zigizagan. Txirritxoak esango luke, baina ez da ziur. Ez baitaki txoriez gauza handirik, Betroitzakoa zen aditua, eta trebea likarekin txoria harrapatzen. Argiak begiak erretzen dizkio, baina lagunaren oroitzapenak jaitzarazten dizkio aurpegi ezagun baten bila. Aurpegi ilunak besterik ez ordea, inorrez balentriaren testigutza ziurtatzeko. Bere presentziaz, negarra, piziaren grazia erregutzea eragosteko berari, lurrean belauniko ez duela hil nahi, batez ere ez duela hil nahi oiukatuz humiliazioaren errezoa galarazteko. Badaki baina, alferrik litzatekeela. Etzipen sentimentu zaharra nagusitzen zaio, eta haurtzaroa gogoan unkiturik onartzen du. Andramarietan, Tiobiboetako salditzoan hartu oizuen sentimentu bera da. Itzuliak astirotuz joaten zirenean, eta timbre ozenak ferietako musika alaia gainditzen zuenean, orduan ere, negarraren errebeldia alferrikakoa menderatzen zuen. Eta azken itzuli geldoetan, amaren aurpegian, beste bidaia baten esperantza mamitu nahi izan arren, bazekien amaiera zela eta etzegoela urrengo baten itxaropenik.